sistema energetikoaren zentroaz izateaz aparte, azkenengo boladan gabiz pentsetan nola gure metabolismo sozialaren zentroan kokatu behar dugu portua. Gure erantzunkizuna da ulertzea guk hartu dugula emisio asko, ez? Geure lurraldetik haratago dauden hainbat eta hainbat herrialde eta lurraldeak pairatu dituztela askoz gehiago geure metabolismo intentsibo honen beste aurpegia, ez? Edo beste aldea. Petro herriaren nolabait zentroan dagoen zeozer. Eta hori transformatzeko ez da bakarrik bai energia berriztagarriak paper oso zentrala eduki behar izango dute, baina horretaz aparte plangintza eta kontsumo eredua eta ekoizpen eredu hori edo produkzio eredu hori aldatu beharko dugu. Kaixo, ongi etorri ikusentzule, ni Jon Urzelai naiz eta hau Petro Herria da. Naiz irratiko irratsaio berria. Hemen krisi ekosoziala zarituko gara eta trantsizio energetikoan jarriko dugu azpimarra berezia. Saio bakoitzeko elkarrezketatu bat edo gehiago izaten saiatuko gara eta gaurkoan, lehenengo saiorako Miguel Birizuela elkarrezketatzea pentsatu dugu egokia dela. Izan ere, Miguel ekonomialaria da, Euskal Herriko Unibertsitateko Ekonomia eta Enpresa Fakultateko irakaslea, hain zuzen, eta bera oraintxe bertan ikerketa benetan interesgarri batean murgilduta dago, guri behintzat hala iruditzen zaigu, izan ere, kapitalismo fosilaren analisi historiko bat egiten ari da, Euskal Herritik eta Bilbotik zehatzago. Hain justu, gure metropoli fosila nola sortu den aztertzen ari da, alegia. Zer hoberik Petro Herriari hasiera emateko. Az gaitezen. Ongitorri Miguel, ongitorri Petro Herrira. Gaurkoan, gauza askotaz hitz egin dugu zurekin, baina abiapuntutzat hartu nahiko nuke, otsailean hemen gertatu zen zerbait, Bilboko portura Venezuelatik 1.000.000 bat barril, petrolio barril iritsi ziren, Moskizko Petronorreko findegian fintzeko, ez? Gertakari horren atzean zer dagoen badakigu, ezagutzen dugu, zer gertatu den Venezuelan, eta hango nondik norakoak ezagutzen ditugu, baina agian ez gara horren kontziente, Bilboko portura urtean 377, buelta horretan petroleo buke sartzen direla, eta 60 bat gas naturalarekin, ez? Zifra horiek zer esaten dizute, zer irakurketa egiten duzu horrekin, ez? Bilboko portuaren 40% ere, ez? Petroleoa, Bilboko portuko martxaren 40% ere petrolarekin du zer ikusia. Zer dago zenbaki horien atzean? Bai, eskerrik asko gonbiteagatik, hori lehenengo eta behin. Eta bai, azkenengo urteetan nik honen harira egon naz bueltaka, pentsetan, eta Bilboko portuan horrelako petrolontzi edo gasontzi bat ailegatzen dena edo eskargatzen duenean, zenolako fenomeno edo ze indarrak dauden fenomeno horren atzean lantzen ari naz, azkenengo boladan. Nik esango nuke ez dela ondasun, edozin ondasunak, hidrokarburu fluxu horiek hain zuzen ere, nolabait gure sistema energetikoaren zentroan kokatzen dute portua, bai eskalaren aldetik, zuk emandako datuen arabera, eta baita bertan hartzen diren erabakiagatik, eta dauden edo bertan txertatzen diren azpiegitura fosilak, ez? Bai Petronor, findegia, eta bai gas naturalarekin zer ikusi daukaten hainbat azpiegitura oso zentralak diren. Baina sistema energetikoaren zentroaz izateaz aparte, azkenengo boladan gabiz pentsetan nola gure metabolismo sozialaren zentroan kokatu behar dugu portua. Eta metabolismo soziala zari garenean, esaten dugu gure gizartearen antolakuntzaren
alderdi materialaren nondik norakoak, ez? Nondik datozen baliabideak, nola kudeatzen diren, zeintzuk diren fluxu horiek, bertan gertatzen diren transformazioak, eta gero lora horiek hornitzen dituzte gure etxeko gas sistemak, ez? Etxeak berotzeko, geure industria petrokimika nonor topatu dezakegun elementuak, ez plastikozko elementu guztiak, pakatxina, hori guztia, horri deitzen diogu metabolismo fosila, eta portua, nik uste dut transizio energetikoaz berba egiten dugunean, oso presente eduki beharko genuke, bertan nolabait kristalizatzen diren indarrak eta erlazio geruza desberdinak, ez? Bai nazioartekoak, adibidez Venezuelarekin gertatutakoa eta simbolikoki oso potentea den irudi hori, ez? Venezuelako petroleoa gurera ailegatzen hori, eta bestetik gure metropolian edo Euskal Herriko metropolia den Bilbo edo Euskal Herri osorako zenolako zenolako ideiak materializatzen diren bertatik, portuetik, nolabait bultzatzen diren azpiegitura estrategikoen inguruko adibidez, inguruko dezizio horiek, ez da. Ados, Bilboko portuaren garrantzia azpimarratu duzu, ez? Eta, eztabaida zeina da. Baina goazen historia pixka bat egitera, ez? Goazen 19. mendera, denok entzun ditugu, Liron oihuaren jatorria entzun ditugu historiak, ez? Badakigu nola Bizkaiko mehatzeetatik burdina trukatzen zen erresumatutik zetorren ikatzarekin, eta nola sortu zen aipatu duzun metropoli fosil hori? Galdera oso potoloa da, baina ez dakit... Bai, baina aproposa zango nukenik. Neure ikerkuntzan hasi nintzenean, sentitzen ditun alderdi bi horiek nolabait, edo bi elementu horiek inbizibilizatu indirela askotan. Portu aldi batetik, historia pentsaterakoan bai, esaten da Puerto antes que ciudad, edo Puerto antes que villa, Bilbotoko leloen artean dago, baina gero 20. mendean portuarekin zer gertatzen dan, ez dagoen argi, ez? Eta gauza bera zango nuke ni gure industrializazio prozesuekin orokorrean. Dago olako mitifikazio bat burdinaren inguruan, ezta? Eta baita geure olako industriaren aitak diren horiek, ez abizen ospetsuak, baina gero badago esango nukeni olako iziltasun historiografiko bat alde batetik, ze lan eskasa dago, eta baita erreferentzia txat hartzen diren liburu onak eta potenteak edo nolabait historiografia mailan Euskal Herrian zentraltasun handia izan dituzten lanak, bai portua, bai Petronor eta bai erregai fosilen inguruko azpiegitura hauek guztiak alboratu egin dituzte pixkat, ezta? Eta zentzu horretan, azkenengo boladan gertatutakoak, Venezuela edo Iraneko krisiak besteak beste, nolabait ondo ulertzeko komeni zaigu bai historio hori errepasatzea eta benetan portua eta gure Bilboko portua erregai fosilen espezializatutako portutzat hartzea eta aztertzea fenomeno hauei aurre egiteko, bai? Alde batetik gerra giroa baino lehenago trantzizioa burutzeko nik uste du ezinbestekoa zala ulertzea zeintzuk diren dinamika horiek, eta aldi berean esango nuke gerra kontestuan ondino gehiago, ez? Ulertzeko zeintzuk diren gure menpekotasunak, sistema global horren menpekotasunak, eta nola eraiki ziren, horiek hain zuzen ere transformatu alizateko, ezta? Nik uste dut Iran ja izendatu egin dugu, 1953an Estatu Espainola erregimen frankista, Estatu Batuekin akordio potolo bat egin zuen, eta nolabait Espainia sartu izan zen, Estatuak lortu zuen mendebaldeko bloke kapitalistaren parte bihurtzea, ezta? Eta aldi berean, Iranen egon zen estatu kolpe bat, nun demokratikoki sortutako erregimen bat
haien petroleoa nazionalizatu egin zuten, ustiapen eta bar, eta golpe bat egon zan, Erresuma Batua, Estatu Batuak, direla medio, ez? Eta orain berriro modan dagoen horren agerraldia edo poter eskuratzea edo auspotze hori gertatu zen. Oso importantea da pentsatzea hamarkada horietan gertatu zana. Historian edo historia ekonomikoan pentsatzen ditugu urte horiek urrezko aroa, ezta? Esaten da askotan. Urrezko aroa kapitalismoaren aurrera pauso oso potenteak izan zirelako eta aldi berean Estatu Batuen, gaur kolokan dagoen Estatu Batuen hegemonia eta mundu sistema, haiek eraikitakoa, bigarren mundu gerratik geroztik, hainbat elementu jarri ziren martxan, ez? Normalean dolarren nagusitasun hori pentsatzen dugu, multinazionalen agerpen edo zabaltze potente hori, eta Europako berreraikitze prozesu hori plan Marsa dala medio, ez? Beste batzuetan usten da pixka alboratzen da baita ere, gerra hotzaren kontestua, eta nola bermilitarizazioa izan zen Europaren berpizkunde horren elementu nahiko importante bat, Estatu Batuak egin zuen, zabaldu zituen base militarrak eta barrekoak, eta gero, askotan ahazten denean baita ikasketa kritikoen ikuspuntutik, nola petroleoa ze papera jokatu zuen mundu sistema berri horretan, ez? Eta batik bat, petroleo merkearen Europaren behar horiek asetzeko, edo hobe esango nuke, behar berri horiek sortzu zirela momentu horretan, ez? Eta metabolismo fosilaren agerpena izan zen, eta hori komentatu dezakegu, baina nahiko importantea da ulertzea zein darra jarri ziren martxan hamarkada horietan, eta nola bloke kapitalistaren parte eta imperialismoaren ondasun publiko horiek eskuratzeala ez, munduan zentro eta periferiaren arteko alde hori definitzeko oso garrantzitsua da, ezta? Bai. Ados, aipatu dituzu kontu asko, aritu gara Bilboko portuaz, aipatu duzu Irango, gaur egungo gerra, inbasioa eta horrek ekarri duen krisi orokortua, eta nola ari den dena dantzan, ikuspuntu internazionaletik, geopolitika eta bar. Noski, nik uste, Euskal Herriko metabolismo energetikoari buruz hitz egiterako orduan, Bilboko portuak halako garrantzia izateak ere argi uzten duela zenbaterainoko menpekotasuna dugun, atzerriko importazioi dagokionez. Ez dakit horrek non kokatzen gaituen, orokorrean historikoki non zein izan den gure posizioa eta gaur egun ere zein den nolabait mundu sistema honetan gure kokapena, ez? Bai, galdera, ez da erreza, nik esango nuke erantzuteko era errezena izango litzateke semiperiferia edo zentrotik gertu dagoen, baina menpekotasun askorekin kokaleku bat, ez, edo olakoak. Baina argi euki beharko genuke gure garapen industriala eta bestelakoa, ez? Gure azpiegitura, gure ongizate maila, gure masa kontsumo eredu hori, nolabait Estatu Batuetako eredua jarraitu izan duela eta ondino ere trantsizio hori ez dugula burutu, desindustrializazioa bai, baina masa kontsumoa, erregai fosiletan oinarritutako matriz energetiko bat, hori ez dugu gainditu. Eta importantea da ulertzea, portuaz aparte, zein erabakiak eta zein aldaketak egon ziren erregimenaren barruen, eta Bilbo batez ere, Euskal Herriako hiri garrantzitsuena denean, urrengo hamarkadetan ze papera jolastu zuen hor, ez? Dau pasarte historiko bat nahiko ez ezaguna, deitzen dana el acuerdo de Muñetones, ez? Hor sinatu zuten Gulf Oil Corporation, olako petrolera erraldoi bat, gehi frankismoaren aldaketen baitan auspotu egin zen teknokrazia berri hori. Eta teknokrazia horren
tartean zegoen Enrique Sendangorta jauna, Petronorreko lehenengo lehendakaria, eta zeuden baita ere Banko Bilbao eta Banko Bizkaia, ez? Bueno, gure finantza propioak eta burgesiaren, geure burgesiarekin lotura handi horiek. Eta hori apurtu zuen nolabait aurretik fasismo edo postfasismo horren autarkia eta isolamendua, eta ezan bakarrik bloke occidental horretan sartu ginela, baizik eta Bilbon, batez ere Bilbon, estatu mailan paper nahiko zentrala jokatu zuela urte horietan, gure teknokrazia hori, nolabait, euskalduna zana, edo Euskal Herrian jaiota hasita, estatu batuetara juntzin direla behin eta berriz, eta oso garrantzi handiko instituzioak, erakundeak, como la Feria de Muestras eta olakoak, paper hori izan zuten. Modernizazio autoritarioa diote historiagileek batzuetan, baina modernizazio hori nire ikuspuntutik izan metabolismo fosilaren zartze eta eraikitze hori, ez? Oso komplexua eta hainbat geruza zituena mundu mailako zelekutan gauden, nolabait determinatzen zuena, baina baita ere askunde eredu hori energian eta materialetan oso intentsiboa izan dana, eta gure ongizate zera hori, ez, komentatu duguna. Orduan non kokatzen gara gu, nik uste naiz eta desindustrializazioa pairatu dugune herri bat izan, eta 80ko hamarkadako imaginario hori danok partekatu, ondino ere arkitektura imperial horren, hau da, estatu batuen nagusitasuna eta Europa izan duen papera gerra hotzaren munduaren geografiako jarraituz, naiz eta ja bloke sozialistarik ez egon, guke izan ditugu abantaila asko, nun, menpekotasun izan dugu sistema hauekiko, baina aldi berean energia merke eta nolabaiteko bermatua izan dugu urtez eta urtez, ezta? Eta hori ahalbidetu indu geure hazkunde ekonomikoa eta Europa mailako kontsumo sistema bat eukitzea, ezta? Orduan zentzu horretan, menpekotasuna baina aldi berean erantzunkizuna baita ere. Gure erantzunkizuna da ulertzea guk hartu dugula emisio asko, ez? Geure lurraldetik haratago dauden hainbat eta hainbat herrialde eta lurraldeak pairatu dituztela askoz gehiago geure metabolismo intentsibo honen beste aurpegia, ez, edo beste aldea. Ez bakarrik isurriketak edo erregai fosilekin edo erregai fosilak eskuratzeko egin behar diren ustiapen prozesu hauek guztiak oso kutsakorrak direnak, eta munduko hainbat komunidade eta lurraldeat txikixo prozesu bat edo aurrera mandutenak. Gauzak aldatzen ari dira, biztan da, oso azkar batzuetan ala dirudi, bestatuetan oso motel dirudi aldatzen ari direla, baina aldaketak badatoz, ez? Bilboko portuaren bideoak begiratzen badituzu sarean, ikus daiteke nola dorre eoliko batzen irudiak askotan lehen planoan jartzen dituzten, energia eolikoaren hub bat ere badago portuan, badirudi aldaketak badatozela, baina nola irudikatu dezakegu energia berriztagarrien aroan Bilboko portua eta metropoli fosil hori ze forma hartu ahalko luke? Nik uste dut importantea dela gauzak simplifikatzea, ez? Aipatu ditugu hainbat elementu eta konplexatasuna sari gara, ez hainbat geruza, mundu mailako sistema, gurean eta erregimen autoritarioen esku hartzea eta nola bait desarrollismo hori gurera, gure denborara heldu dana, baina argi dau ez dela bakarrik energia iturri bat edo beste edo
teknologia zehatz bat beste baten truke aldatzea. Eta hori esaten da normalean kapitalismoaren historia eta historia ofiziala irakurtzerakoan ikusten ditugun, ez? Nola zen, Buntzen Labea famatua, ospetsua, gure Bizkaiko zera, berdin da, 19. mendeko industrializazioarekin zer ikusi zukana, edo zentroan jarri zuela gure eskualde zona minera eta bar. Baina nik esango nuke ulertu behar dugula hain zuzen ere metabolismo fosil hau hain komplexua dana eta nolabait omnipresente, ez bakarrik erregai fosilak kotzea ez gasolina jartzerakoan, baizik eta gure hori materialtasunean oso sartuta dagoen, horrexegatik erabiltzen dugu metabolismoaren metafora, metabolismo nolabait da guk egiten dugun, ez, ustiapen, transformazio, kontsumo eta barreko prozesu guztiak, hori eraikitzeko ingenieria sozial oso komplexu bat jarri izan martzan, eta hori esandako hainbat esparruetan, ez? Eta pentsatzen badugu garaile horietan martzan jarri izan ziren edo simbolikoki indar handia izan zuten el 600, ez? Eta holako ongizatearen erreflexu bat ziren eta aspirazioa baita ere, edo hirigintzan zera handitze hori guztia, kontsumo zentroak, hori da Petro herriaren nolabait zentroan dagoen zeozer. Eta hori transformatzeko ez da bakarrik bai energia berriztagarriak paper oso zentrala eduki behar izango dute, baina horretaz aparte plangintza eta kontsumo eredua eta ekoizpen eredu hori edo produkzio eredu hori aldatu beharko dugu. Eta hori aldatzeko nik uste dut prezio sistemak eta merkatuak ematen dizkigun erramientak oso eskasak direla, plangintza publikoa behar dugu, historian zehar aztertzen dituzunean olako pasarteak edo aldaketa sakonak, ez metabolikoak, baina beste ikuspuntutik irakurri daitekenak, plangintza eta estatugintzaren papera oso zentrala izan da, hori alde batetik. Eta bestetik, ez gure gizartean edo gure kulturan zera, hain zentraltasun handia hori daukaten bizitzeko era honek aldatzeko lan asko behar izango dugu. Eta nik uste du gauza batzuk ja hasieratik nolabait uko egiten badiegu latz izango ditugu aldaketa hauek aurrera eramateko, eta nik uste dut jabetza publikoa eta benetako jabetza publikoa, sasi publikoa edo publiko pribatua nolabait geure agendaren aurreko partian edo frontean egon behar direla, gauza hauek aurrera eraman ahal izateko, benetan erronka oso handia dalako. I'm wearing dark glasses today because I'm seeing the future and it's looking very bright. Aipatu duzun isara, lana badaukagu, erruz gainera, eta bide horretan zurea bezalako ekarpen teoriko eta irakurketak oso ongi etorriak izango dira, ziur izango dugula zure berri aurrerantzean ere, adi ongo gara. Baina amaitu aurretik, saio honetan, gaurkoa saio pilotoa da, baina sortu dugu alako joko edo da, alako bat galdera berdina egingo dizuet elkarrizketatu guztiei. Eguzkitako betaurreko batzuk ekarri ditugu ona, eta kontua da, nahi baldin baduzu, betaurrekoa jaztea. Jarriko ditut. Eta begiratzea, etorkizunera begiratzea, eta etorkizunean non ikusten duzun eguzki printz hori, eguzki izpi hori, nolabait helduleku gisa balio dezakeena, aipatu dituzun eraldaketa hori guztiak tajuz egiteko, izan daiteke ideia bat, izan daiteke kolektibo bat, izan daiteke pertsona bat, izan daiteke teknologia bat, dana dalakoa. Ez da, zuk non ikusten duzu etorkizunera begira eguzki izpi hori, Miguel? Garai ilun hauetan ez da erreza, ez? Izpi horiek, non dauden ikustea, baina nik esango nuke, ondino, jendia elkartzen danean eta batez be, imperialismoaren atzaparra hauek agertzen direnean horren kontra antolatzen den, gorputza jartzen duten jendarteak,
direla gaurko izpi horiek, ezta? Eta esango nuke mundutan zehar hainbat borrokan dauden komunitate asko agertzen direla imperialismoaren kontrakoa eta desiragarria den mundu baten alde. Horietan jarriko nuke nik. Jentzat, saioa, eta mila esker, Miguel. Eskerrik asko.